Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jauna, zuekin. Senideok, aitor zaren momentasun ez, gure pekatuak, misterio santua behar izan, ospatuan izan. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki daki gula, jainko guztietan zua, eta gure pekatuak barkaturik egin gertzala betiko bizitzen. Egin bezan dut. Jaiko albuz dirumeti egoa, Espiritu Santua dira gatsi, zuri aita esateko eskubide eman dituzu. Sendotu gure bidezuta, zure semea abatzeko espiritua, agindu dituzun ditu bizitenean sarka ikozen. Zure semea Jesu Kristo dure jaura dira bez, betekin Espiritu Santua ikin batean, jaiko karagin bizitza, gizaldi eta gizaldi. Deuteronomioa ikuntik, Moisesek honela itzegin zion Mariari. Orain, Israel, zer eskatzen duzu jaunak zure jangoikoak? Jaunari zure jangoikoari beldur izatean, haren bideari jarraitzean eta bera maitatzean. Jauna, zure jangoikoa bihotz bihotzez eta gogo-gogoz serbitzatzean. Jaunaren aginduak eta ni gaur ematen dizkizudanak gordetzea, zoriontsu izan zaitezen. Begira, jaunarenak, zure jainkoarenak dira zerua eta zeruko zerua, lurra eta lurreko gauza guztiak. Hala ere, zuen gurasoetaz bakarrik zaletu zen jauna, haiek maite izan zituen eta haien jatorritik zuek aukeratu zaituzte, beretzat herri guztien artetik, gaur agerien bezala. Erdaindu beraz, zuen bihotzak, eta ez gogortu lepoak. Jauna, zuen jangoikoa, jainkoen jainkoa da, eta jauna, jangoiko ondi, altxu eta beldurgarria. Gizonen artean bere hizkuntzarik egiten ez duena, eta eskupeko bere burua saltzen ez duena. Umezurtzei eta alargunei zuzen dire egiten diena, arrotzak maite dituena, jatekoa eta jaztekoa ematen dizkiena. Maita beraz arrotza, zuek ere arrotzak izan zineten eta Egiptoko lurraldean. Jaunaren zure jainkoaren beldur izan duzera, eta bera sarrituko duzu, ari egongo zatzaio loturik eta haren izenean zin egingo duzu. Ura izango da zure arrobide, ura zure jainko, berak egin zintuen eta zure alde zuk dakizkizun egintza harrigarriak. 70 izan ziren zure gurasoak, Egiptora jaitsi zirenean eta orain jaunak zure jainkoak zeruko izarrak bezain ugari egin zaitu. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Jerusalem ospa ezazu jauna. Jerusalem ospa ezazu jauna. Jerusalem ospa ezazu jauna. Sion goretsazu zure jainkoa. Jerusalem ospa ezazu jauna. Zure ateen serraiak indartu bai ditu. Zure semeak zure barnean bereinkatu ditu. Jerusalem ospa ezazu jauna. Jauna zuekin, Jesu Kristoen Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan ikasleak Jesusekin Galilean zebiltzala, Jesusek honela esan zien. Gizonaren semea gizonen esku utzia izango da, eta hil egingo dute, baina hirugarren egunean piztuko da. Ikasleak biziro goibegu ziren. Kafarnaunea etorri zirenean, bi drakmako zerra biltzen zutenak urbildu zitzaizkion Pedro esanez.
zuen maixuak ez aldu bitrakanakoa ordaintzen. Pedro erantzun, bai. Pedro etxera sartu zenean, Jesus aurreratu zitzaion esanez, zer deizkiozu Simon, munduko erregeek zeinengandik hartzen dituzte zergak eta petxak, bere tarrengandik ala arrotzengandik. Pedro erantzun arrotzengandik. Orduan Jesusek, beraz, bere tarrek ez dute zor, baina hori erorbi denik ez emateko, zoaz itxasora, bota ezazu amua eta hartu ateratzen den biziko arraia. Ireki ezaiozu ahoa eta lau drakmako diru bat arkituko duzu. Hartu eta emaiezu nere eta zure izenean. Jaunak esana. Gaurkoan, Elizak ospatzen du Santa Teresa Benedikta gurutzearena, edo Edith Stein izeneko santa bat. 20. mendekoa, esaten dezake, nahiko modernoa dugula. Eta, hain zuzen ere, bera zan, judutarra, erlijioz eta arrazaz. Baina, batez ere arrazaz, erlijio hartu azuta, baina, berak ez zuen sinisten jakoikoa egin. Filosofa izan duzan, oso pertsona inteligentea, oso pertsona kultoa, eta bere bizitzia egin zuen egiaren bidea. Esateko dugu filosofiak pasako duz, gauza asko ikasiz, autore asko zioten irakurriz, eta azkenean nola baitere, jakoikoarekin topo egin zuen. Bere bizitza erabat aldatu, bere lan guztiegiek eta bere libide guztiegiek eta bere karrera ikaragarri on ura alde batera utzi eta monja sartu zen. Karmelita, hain zuzen ere, berak, esan berezake, bere bizia modu hortan baina, gero, hain gara jartan, Holanda zegoen, Holandako momentu batean. Eta Holanda, bigarren mundu gerran, naziek erabat konkistatu zuten. Eta naziek judutaren kontrako kanpaina batez txamara burutu zuten. Holandan eta besteak beste behar duzuten Edith Stein monja eta eraman zuten konzentrazio kanpo batera eta han hil egin zuten. Martin Luther, beraz, Edith Stein gau ospatzakari eta Juan Pablo Biaren eta santuak nahi izan duzuen Edith Stein Europako zaindari bezala izendatu ez da bakarra, horretu baita ere San Benito, horretu baita ere San Cirilo eta San Etorio, horretu baita ere San Patrizia Suediakoa, eta besteak beste aukeratu nahi izan zuen baita ere Edith Stein Europako zaindari bezala. Kontutan izan da, esan gerezake gure Europa moderno honetan, Europa oso aldatu da dago, esan gerezake mende askotan Europa kristaua izan du da, egia da, zati baten ortodoxoa, gero batez ere iparraldean protestantea, baina azken finean Europa kristaua izan du da, mende askotan. Eta azkeneko egin urte hauetan, edo garen urte hauetan, hori ikarregarri aldatu dela esan genezake. Europa oso ezberdina da, baina ala ere ez da esagertu kristautasuna eta alako ejemplu politiak hartitzen ditugu Edith Steinena bezalakoa. Berak ez sinistetik alako filosofian eta mundiruz eta egia ditetuz eta azkenean jarroikoarekin topo egin zuen eta horrek bere bizitza goitik bera aldatu zion. Hoxe da, baita ere nire dut, eta gero baita ere, hogei garen bidean egon dudinen izugarrizko sarraskia, horietako bat izan duzan, naziek egindakoa, Europa zentralean eta izugarrizko sarraskia egin zituzten, eta baita ere ekialdean, eta besteak beste, urutarren kontra horregatik, Pablo Garrenak aukeratu nahi izan zuen Europako zaindari bezala. Alde batetik,
fede bila dabiltzan edo egibila bizi diren guzti horiei alako argitasun hori eman dezaien. Bestetik ere, egon diren injustizia guzti horien artean, maitasuna, bakea, barkazioa nagusitu dadin. Eta azkenik ere esan dezake, oso gauzak odiosoa da, irutan asko azpaitia hori konbertitzen, baina egia da, konbertitu zan dira batzuk, gero Eliza Katoliko bat alako toki berezia izan dutena. Eta horietako bat dugu, gaur ospatzen ari gara, editu istarri, edo Santa Teresa eredita burutzearena. Eskatzen dugu beragi, bere bitartekaritza, bere laguntza, eta berak fedeari dutxi zion bezala, une oso zain batean, eskatzen diogu guri ere, fedea estimatzeko guai hori eman dezaigu. Eta egin dizagun orain gure eskatzen. Eskatuko dugu, bereziki gaurko egun honetan, Europaren Europan bakea, Europan maitasuna, Europan ongizatea, Europan fedea nagusi izan ditzagun eskatzen jaunari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartu ditugu. Gaurko mezasatua eta bereziki gogoan hartu ditugu Demetrio Santarredi, Maria Jesus Urrea Balestenarena eta Francisco Ubalde jaunak ere baitanako eta handik gure egin dezaten eskatzen jaunari. Entzun aita ona, bihotzez egiten dizkizun eskatzen Jesu Kristo jaunak eta ez. Thank you.
Deci, un Hristos de care lumea a fost Domnul, deși am avea apostolul lui, Matea, Iisus, Iisus, ne e Matea, e Matea. Pe Hirea, Sfântul, Iisus, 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 Thank you.
gurutzeko zuaitzaren fruitu zerutarrak indar dezala gure bihotza. Paradisuan, bizi zuaitzetik parte izateko zoriona izan dezagun, lur honetan, kristorikin, lehiakin, bat eginez, errege bizi baita, izan di eta izan batetan, jau, zuekin, erikaz aizela, haiko guztian, nagaitan eta esan dira eta espiritu santuak.